Ongi etorri guztioi, ikasturtea hasi dugula, egun batzuk pasatu arren, elkar ikusteko aukera ederra dugu ospakizuna. Oporretan beti biltzen gara, ondo eta eskolarantzean hor datoz komediak. Dena den, elkar ikusteko irrikaz egon gara. Lagunak berri ikusi, andereño maizu berriak ezagutu, gelaz aldatu. Bizkanaka, kokatu gara gune irekotasunean. Portasuna sentitu dugu, eta hori adierazteko, bai jangoari eskerrak emateko, zein ikasturte honetarako eskakizunak egiteko hemen elkartu gara. Elizkizuna postasunez hasteko abez dezagun maitasunaren garra. Eskerrak jauna daukagun familiagatik eta bizitzen ezagutzen dugu zan lagunagatik. Kontutan edukita munduan dagoen pobrezia zoriontsuak gara. Daukagun guztiagatik bizi ona eskaini diguzulako. Eskerrik asko jauna, nire gurasoek ikastolara ekarri ahal izan nautelako. Eskerrik asko jauna. Eskerrik asko jauna hori ikastola honetara etortzeagatik eta ikaskide berri batzuk izateagatik. Eskerrik asko jauna, Alberdin eta maisuek harrera ona egin digutelako. Eskerrik asko jauna. Ikasturte honetan lagun onak eduki ditzagun eta gu pertsona egokiak izan gaitezen. Eskatzen diogu jaunari. Alaitasunez eta gogoz ikasten laguntzeko eskatu diogu jaunari lagundu jauna. Hasi dugun ikasturte berri honetan pertsona arduratuak, enpatikoak izaten laguntzeko, ingurukoak baloratzeko, zaintzeko eta jendearengan begirunea izan dezagun eskatu diezaiogun jaunari. Hasten den kurtso berri honetan arduratsuak izaten laguntzeko, eskatu diogu jaunari. Gurasoek, irakasle eta laguntzen gaituzten pertsona guztiekin, esker onekoak izan gaitezen eskatu dezaiogun jaunari. Guraso eta irakasle eta laguntzen gaituzten pertsona guztiekin, esker onekoak izaten eskatu dezaiogun jaunari.